Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengo, Lourdes Ijurko izango dugu Trip Navarratik gida turistikoei buruz hitz egiteko. Ondoren, Loko Kilombo soinera kumbia taldetik Mikel Guillen izango dugu proiektuari buruz hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1870ean, Vladimir Ilich Ulyanov Lenin jaio zen. Iraultzaile, politikari eta teorialari komunista errusiarra izan zen. 1917ko iraultza boltxebikea gidatu zuen eta SESB-ko agintari gorena izan zen. Gerra handiari aurka eginez, herrien arteko bakea eta klaseen arteko borroka aldarrikatu zituen. 1915ko egun berean, alemaniarrek gas toxikoak erabili zituzten lehen aldiz, lehen mundu gerrako Neubtxapeleko guduan. Gerra handian kimikoek milioitik gora hildako eragin zituztela kalkulatzen da. Gainera, gerora etorriko ziren gatazketan halako kimikoen erabilera zabaldu zen. 1985ko apirilaren 22an, Argentinako diktaduraren aurkako epaiketa hasi zen Buenos Airesen. 1976 eta 83 artean burututako giza eskubideen aurkako krimenak epaitu zituzten bertan. Aurrera ateratzea bera asko kostatu zen epaiketan. Estatuko fiskalak eskuin muturraren era guztietako mehatxu eta trabak gainditu behar izan zituen amaierara heltzeko. 9 buru militarretatik 5 zigortu zituzten, tartean Bidela, Agosti eta Biola. Epaiketak agerian utzi zuen 10.000 eta 20.000 pertsona artean hil eta beste horrenbeste torturatu zituztela. Baita 100 haur lapurtu eta erregimenaren jarraitzaileei eman zizkietela ere. Azkenik, 2021ko apirilaren 22an, Joseba Sarrionandia Euskal Herrira itzuli zela jakinarazi zuten, 36 urteko erbestealdiaren ostean. 5 urte lehenago jakinarazi zen, publikoki, Kuban zegoela. Jose Goitiak, hortaz, berritu zuen bere argazkia. Ordura arte zegoena, ezagunena, 1985koa zen. Martuteneko kartzelatik ihes egin baino lehen Josu Landa kargiarako egina. Erbestean, ia urtero Durangoko azokarako liburu bat bidaltzen zuen, izenik gabeko ezlekuetatik. Arrakasta handia ukaiten zuten bere argitalpenek. Besteak beste, Euskadi saria jaso zuen Patxi Lopezen agintaldian, eta eskandalua lehartu zen Jaurlaritzan. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Beste begira da. Egik Lartigoren La Familia Belier, Iturramako zibiboxean doan, aurrez izena eman da. Ostiralean, Puntos de Vista jaialdia, 6-9 urte arteko aurrendako lantegia, Objetos Fantásticos. Pompeloko zibiboxean izango da arratsaldeko 5:00 7:30, aurrez izena eman da 2 euroko sarrerarekin. Larun batean, beste hainbat ekitaldirekin batera, liburuaren mundu eguna. Txotxongilo eta antzezle antzerkia, El Gran Traje. Iturramako zibiboxean izango da arratsaldeko 6, 3 eurotan. Azkenik, igandean, arratsaldeko 7:00, liburuaren mundu eguna. 18 urtetik gorakoentzako ahozko narrazioa. Hitzen lapurra, Dorleta Kortazarren eskutik, Kondestabele zibiboxean. Orain gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. San Cristobal gotorlekua historian sartzen da memoria demokratikoaren leku gisa. Lehenengo puntuan, Nafarroak eta estatuak frankismoaren errepresioaren oroimenaren ikurtzat hartzen dute. Bigarrenean, biktimentzat eta haien senideentzat justizia bilatzen duen aitortza. Hirugarren puntuan, espetxeak 7.200 preso zituen, eta Europako ihesaldi garrantzitsuenetako baten eszenatokia izan zen. Alboan, Ana Fernandez, Jobinoren alabak dio, nire aita askatasuna lortu zuena oso harro egongo litzateke. Argazki nagusian, osasunaren itxaropena Unai Simon atezainak zapuztu zuen. Honen titularrean, Europatik urrutiago, osasunak Bilbon galdu du lehen zati txar batean. Tartean, 50 milioi herrietako etxebizitzak bizi berritzeko.
gobernuak etxe hutsak birgaitzeko, lurrak mobilizatzeko eta formula berriak ezartzeko asmoa du. Eskuineko berrietan, Nafarroak kanasari 77 milioi itzultzea atzeratu du. Azpian, Nafarroak eraikuntza robotika zentroan egindako inbertsioa aurreztu du. Bean, Iruñean akordioa egin dute Milagrosan trafiko alternatibak aztertzeko. Jarraian, Idiazabalgo gazta produkzioa 10% hasi da 2025ean, 1.300 tonara arte. Azkenik, Aliasiet zinemagileak dio, eskubideak eta askatasunak beti daude arriskuan. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Eraikuntza industrializatua hazten ari da Nafarroan. 5 urtean gutxi gorabehera 4.500 etxe bizitza eraiki baitira. Banku finantzaketa merkea lortzeko zailtasunen aurrean, sektoreak berme publikoak behar ditu. Irudi nagusian, Ante Budimir kexu da Unai Simon atletikeko atezainak gelditu zuen burukada batekin aukera bikaina galdu ostean. Honen lerroburua, egun txarra osasunarentzat. Lehen zati txar baten ondoren erremontada egon zen Bilbon, baina ez zen golik lortu. Budimirrek penalti bat huts egin zuen. Eskuineko berrietan, Nafarroak eta estatuak adostu dute kanalaren bigarren fasea nola ordaindu. Jarraian, Trumpek iragarri du Iranekin su-etena mantenduko duela. Ondoren, Goikoetxeak azpimarratzen du ez duela muga meategiaren hasieran esku hartu. Azkenik, 2,6 milioi euro baluarte erreparatzeko. Goiko berrietan, bero errekorreko apiril bat Nafarroan. Ondoan, San Cristobal, oroimen demokratikoaren lekua. Azkenik, El Marqués filma 50 egun Nafarroan. Berria egunkarian aldiz honela dio lerroburuak. Turismoa murriztuko den beldur, Europar Batasunak ziurtatu du badela aski erregai hegazkin bidaiei eusteko. Nazioarteko energia agentziak ahaltzela hegaldiak gutxitzeko eskatu zuen, baina Europako batzordeak ez du oraingoz horren beharrik ikusten. Argazki nagusian, lehenengo jaurlaritzako kideek duela 80 urte Carlton hotelean atera zuten argazkia imitatu zuen egungo jaurlaritzak atzo, Bilbon. Honen titularrean, lehen jaurlaritza oroimenean. Pradalesek 36ko gerran sortu zen gobernuaren balioak aldarrikatu ditu. Eskuineko berrian, Hungariak Europako Batasunaren oinarrizko arauak urratu dituela ebatzi dute. Beheko berrietan, Ziritzako Vida Nueva zentroa, exorzismoak, tratutxarrak eta ezkontza behartuak. Jarraian, hizkuntz eskubideen behatokiak jasoko du ibilbidearen elkarsaria. Azpian, atletikek kirioak baretu ditu, osasunaren bizkar. Ondoan, PSEek ia ezinezkotzat jo du EAJarekin hizkuntza eskakizunen akordioa egitea. Azkenik, Pantxoa eta Peiok jasoko dute adarra saria. Goiko berrian, maiatzaren 10ean ospatuko dute herri urrats Senperen, lakuko munstro txintxoa bertan dela. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. EAJak eta PSEek berriro ere liskarra izan dute administrazioan hizkuntza erabiltzearen inguruan. Eneko Anduezak EAJari esan dio oso zaila ikusten duela enplegu publikoaren legearen erreformari buruzko akordioa lortzea. EAJak ez du aztertzen bere ekimena erretiratzea momentuz. EH Bilduren beste bat dago mahai gainean. Argazki nagusian, atletikek osasuna garaitu du futbol gutxiko derbian. Gururetak lehen ordu laurdenean sartutako gol batek eman zion atletiki garaipena osasunaren aurkako derbian. Azken honek berandu erreakzionatu eta penalti bat huts egin baitzuen. Tartean, Ibai Azparrenen kronika. Ezkabako espetxe frankista ohia memoria demokratikoaren lekua da orain. Bestetik, Tubos Reunidos, itxaropenen aurkako atzerapauso berria. Egunero zailagoa da. Eskuineko goiko berrian, Agirreren gobernua goretsi du Pradalesek 80. urte hurrenean. Bean, Trumpek su-etena luzatu eta elkarrizketarekin lotu du. Ondoren, Luciana Pecker, kazetari eta idazle aktivista argentinarrak dio, eskuin muturrak gorroto giroa sortzen du, eta azkenean gizarte geruza guztiak edatzen dira. Azkenik,
Adarra saria herrialdeko soinu bandara. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Ezkabako gotorlekua memoriagune izendatu dute ofizialki. Gaur egin dute Ezkabako gotorlekua ofizialki memoriagune izendatzeko ekitaldia. Bertan izan dira Fernando Martínez estatu idazkaria, Ana Ollo Nafarroako gobernuko lehendakari ordea eta Jovino Hernández San Cristobalgo presondegitik iesaldian parte hartu zuen gizonaren alaba ere, Ana Fernández. Memoria elkarte zenbait ere bertaratu dira. Eskuineko berrietan, goian, Maria Ana Mozart, anaiaren itzalpean ahaztua izan zen musikaria. Badira izen batzuk historian isilean idatzita geratzen direnak, soinuri gabe, baina munduaren doinu osoa baldintzatzen dutenak. Halakoa da Maria Ana Mozart, Nanerl deitua etxean, anaiaren itzalpean geratu zen argi ezkutuko bat. Behean, Jon Arangoa. Mendialdean 50 tortura kasu azaleratu ditugu datu bilketa baten bidez. Landa eremuan izandako tortura kasuak argitara atera zituzten atzo. 50 kasuren berri izan dugu datu bilketaren bidez, baina gehiago ere badirela badakigu, esan du Jon Arangoak. 50 urte bete baitira Amparo Arangoa Satrustegi Leitzako herritarra atxilotu, torturatu eta ospitaleratu zutenetik. Egoera horretan, Javier Iaben argazkilariak atera zizkion argazkiekin torturaren aurkako sinbolo bilakatu zen. Leitzan egin zuten agerraldia. Nafarroako gobernuari eskatuko diegu jarrai dezala tortura kasuak aitortzen eta mendialdean bizitako errealitatea gizartearekin elkarbanatzeko ekimenak ere prestatu ditugu. Azaldu du Arangoak, Amparoren ilobak. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Lourdes, zer moduz? Ondo, kaixo, egun ondenei. Gaurkoan, Trip Navarratik zatoz, artikulu baten arira gertatu den kontu bat buruz egitera, horren aurretik, konta eguzu favorez, Trip Navarra zer den eta zer egiten duzuen pixka testu inguruan kokatzeko? Trip Navarra gara gira talde bat, nagusiekin, eta gero gaude kontratatuta jendea, historiadoreak, arkeologak eta guzti dire, eta irakusten dugu Nafarra osoa. Ez bakarrik Iruña, Iruñan bai egiten dugu bisita gidatuak, ez bakarrik Iruñen, katedralan, orain hasi behar gara ere bai parlamentuan egitea, San Fermin joetoko gauzak eta hola, eta ere Nafarra osoa. Egiten dugu eskursioak egun osokoak, forma baten esatea, ikusten dugula Elbaztan, Elizondo, Zugarramurdi, Urdax, Senyorio de Berti, joaten gara Iratiren basoara, Otxagabia, Uruel Lumbier eta guzti. Erdi Arokoa da Olite Ujue Javier Leire ikusten dugula, eta ere bai egiten dugu Orreaga Rontzes Baies eta Urre Ederra. Egiten dugu Nafarra osoa, furgonetakin, udan eta hola joaten gara batzuetan kon mikrobus, eta erakusten dugu dena, bisita gidatukin leku guztietan. Duela gutxi, egunkari batean, atera da artikulu bat, kritikatzen zituenak, gidak. Azaldu pixka bat zer den hor gertatu dena? Hor gertatu dena da plataformak pila bat daude, ezagunak eta hola, eta etortzen dire Iruñean. Bai taldeak ez dutela nahi kontratatzea forma baten esatea Iruñeko gidak. Eta ekartzen dire bere gidak, eta saltzen dute gauzak, kriston gauzak esaten dute, batzuetan begiratzen diozu, como zer da hau. Arrazoia forma baten esatea badauka artikuloa, baina erderaz esaten den bezalaxe pagan justos por pecadores. Dire batzuek, baina Iruñekoak eta hemengoak bai prestatzen gara forma baten esatea. Orain gaude udaletxekin kursoak egiten eta dena, eta etorri dire kanpokoak, ez dakite zer den, ez dakite nola den gure kultura, gure gauzak, eta nahastu egiten dute politika, hizkuntza, eta barbaradik askok.
bai, pixka bat gaizki dela, jarri behar zuten kanpokoak dire. Plataformai berdin zaio, zein etortzen da bisita egitea. Bakarrik nahi dute, dirua kobratzea. Eta berdin zaio, nola egitea zerbitzua forma baten esatea. Zer behar du gida batek ona izateko edo bueno, horrelako kritikarik ez jasotzeko? Ona izatea, espresatzea gauzako iruñekoak eta azaltzea hemengoak garelako eta sentimentua daukagu barruan formaten esatea, ez? Eta orduan erraxa da azaltzea gure ohitura, bere kultura eta guzti. Estudiatzea, bai. Ondo prestatzea bisitak, hori da asko, eta hola azaltzen duzu ondo, porque iruñeko jende eta hola aste nahi da, ere bai, bere hiria nahi du ezagutzea. Eta etortzen dire gurekin ere bai. Orduan horrekin ondo prestatu egin behar zara, hori dena azaltzeko, baina gehienena prestatzea, estudiatzea, kristen pila estudiatu behar duzu, Nafarko historia, Iruñekoa eta hola, baina prestatzea gehienena. Nola neurtzen da gida bat noiz hasten da nona izaten, zein da gutxieneko maila hori? Ondo espresatzea, porque ez da dena estudioak edukitzea. Bai, daude historia derreak eta hola, dakitela ez dakizu zenbat. Baina gero, espresatzeko formaten esatea ez diote sartzen ilusioa formaten esatea, ez? Orduan oso aspergerriak igual batzuetan izaten dira, eta gauzakola, eta da jakitea nola transmitatzea formaten esatea gauzak jendeei. Deak ondo ulertzeko, ikusteko nola garen, eta gauzakola formaten esatea. Informazio okerra emateak, edo, bueno, gida on bat ez izateak, ze arrisku izan ditzake? Nola arriskua? Arriskuak jendearekiko, herriarekiko... Bueno, herrikoak orain artikulu hori atea da, batzuetan elkartzen zaizue, ikusteko aber zer esaten duzue, aber ondo esaten badugu, eta normalean guk Iruñekoak, gidak, ez dugu inoiz ez arazo bat eduki. Beste egunetan ere bai tokatu zidan, eta elkartu ziren, eta beak esan ziren, hola, oso ondo, eta prestatuta gaude formaten esatea, ez da, hola, etortzea, iala. Osea, gure enpresan norbait berria sartzen bada, guk ere bai, hasi baino lehen, informazioa guztia ematen diogu, gurekin egiten dugu bisitak, dudak edukitzen badugu, eta da askatzea formaten esatea, porque dago jende denetatik. Esaten dugu guk lema bat daukagula, en temas geopolitikos ez gara sartzen, porque beti galdetzen dute zerbait euskeraekin, ez dakiz eta esaten duzu beha, kitxo. Artikuluan... Artikuluan aipatzen du, gida hauekin, historia desitxuratu egiten dela. Zuek nola lantzen dezue kontakizuna? Estudiatzen, liburuak denetatik hartzen dugu, historia bi aldetatik formaten esatea, gero bakoitza egiten dugu gure bisita, ez? Baina denak berdina azaltzen dugu. Baina estudiatzen dugu pila bat, artikuluak berriak ateatzen badire egiten dugu, kursoak egoten badire joaten gara prestatzea, txarlak egoten badire Iruñekoak, historia horrek eta hola joaten gara ikastea ere bai, eta saiatzen gara asko prestatzea. Nola lortzen duzue zehaztasun historiko hori mantentzea eta aldi berean erakargarritasun hori ze batzuk agian esango dute historiako kontuak agian ez dira erakargarriak edo nola egiten duzue? Saiatzen gara denekin, horregatik esaten dizut, en temas geopolitikos ez gara sartzen, ez? Porque beti dago, esaten baduzu, Nafarra konkistatuta izan zen. Batzuentzat bai, besteentzat ez. Orduan saiatzen za, bilatzea hitzak batzuk formaten esatea hori elkartzeko, ez edukitzeko arazoak. Eta hori formaten esatea ez gara sartzen tema horretkin, ez sartzeko arazoa. Azaltzen duzu goitik formaten esatea, norbait nahi behar badu zerbait gehiago azaltzea ezagutzen dugu, azaltzen diogu eta esaten diogu. Hau irakertzen baduzu, esaten dizu hola, eta hau irakertzen badizu, esaten dizu hola. Esaten diogu biek, eta beak ero, aukeratzea nahi dutena, formaten esatea. Gertatzen zaizue, edo kondizionatzen zaitute, edo tentazio izaten duzue kontakizunak edo historioa apaintzeko? Ez. Bakaitza badaukagu gure forma baten esatea, badakizu zer, udaletxean, zaldu behar da, hemen txupinazoa, ez dakizer, eta udaletxean historia forma baten esatea. Badaukagu, nola esatea, testu bat, eta gero hori bakoitza azaltzen du bere moduan ondo espresatzeko, ez? O jendea ondo gelditzeko forma baten esatea, baina ulertzea historia.
Ez dakitola erantzutzen dizut, Bai, bai, baina... Nola egiten du Trip Navarrak nabarmentzeko, edo zer egiten du desberdin? Desberdin, Nafarra osoa erakusten dugula, jende hemengoa garela, estudiatu dugula pila bat, prestatutak gaudela, oferta kriston oferta egiten dugu, ez bakarrik Iruña katedrala, ez dakiz zer, nagusia ere bai saiatu da katedralan sobre klaustro ikusten dugu ere bai, normalen ez da ikusten, bilatzea gauza batzuk jendea ez daukana. Bai, el fritur denak daukagu, formaten ez da, baina gero, saiatzen gauza desberdinak bilatzea jendea etortzeko, gauza, entzierrekoa eta gauzakola jendea gauza desberdinak ikusteko ere bai. Baina gutxi gora bera, eskatzen duenak jendekin, eskatzen du, Joalin, igual asko eskatzen badizute, zergaitik ez duzue hau erakusten, zergaitik ez duzue hau egiten. Eta horri gehin prestatzen eta, venga ba, saiatu behar gara, ateatzen bada. Formaten esatea. Ematen sentsazioa, Trip Navarran edukiaz gain oso garrantzitsua dela eta garrantzian ematen zaiola gida berari. Bai. Nola baloratzen da hori? Asko, daukagun nagusi bat formaten esatea eta elkarrekin taldeak lagunak gara. Orduan, beti baloiak ematen diogu formaten esatea, balorak. Garrantzitsua, segurtasuna edukitzeko, prestatzen diogu askatu baino lehen formaten esatea kalean, porque kriston jende dagoen, saiatzen gara segurtasuna edukitzea eta beti gero opinioak eta hola jartzen dute jendea eta ikusten duzu ondo egiten dugula lana, Horrekin ere bai arnasa hartzen duzu, nagusia beti hortxe dago guri laguntzen eta elkarrekin laguntzen gara pila bat, orduan gara enpresa bat, familia bezala xekoa, forma baten esatea, orduan horrekin erraxiagoa da ere bai lana egitea eta segurtasun gehiagokin joatea lana egitea formaten esatea. Ez dakit hau zure lana den, baina galdetu nahi nizun, nola aukeratzen da gida bat lanean hasteko? Ikasketak zenbat baloratzen dira, jarrera nola baloratzen da, nola erabakitzen da? A ber, ikastea, esan dizu bezala, ikastea oso ona da, jakitea oso ona, baina jakin behar duzu nola erakustea jendei. Nola transmititzea formaten esatea gauza hoie jendei. Ez du edozein jendea balio, presentadore bat izateko, denak ez dute balio, batzuek aspertzen, entzuten diozu, esaten duzu, ze aspergarri da. Bai, asko daki, kriston estudioak dauka, baina gero ez da askatzen formaten esatea, eta ez du kombinazio hori ona hartzen formaten esatea jendearekin, sartzen diozu jendei bisitan, galderak, zirikatzen duzu pixkat, ez formaten esatea. Eta ez da inbeste zenbat estudioak, bale? Gehienena da ondo transmititzea informazioa jendei. Adibidez, esan behar dut, nik artes grafikas estudiatu dut, naraman 20 urte gide izaten, hasi nintzen Erriberriko gaztenuan, orain Iruñen nao, Trip Navarra, 4 urte, 5 urte naraman berarekin, baina ezagutzen diot, bere hasieretatik eta guzti. Eta da hori, gustatzen zaigu gehienena da, ondo transmititzea gauzak. Ez hainbeste jakitea formaten esatea. Estudiakonak dire ere bai edukitzea, o gogoak edukitzea estudiatzeko formaten esatea. Ados. Zer moduz ikusten duzue gaur egun turismoa? Badago turismo asko, azkarra edo esan dezakeguna, askotan hemen egon naiz eta listo, ezagutu gabe, sartu gabe, sakondu gabe, beste askok ez dute horrela egiten. Zuek nola ikusten duzue turismoaren egoera? Denetatik dago. Zer gertatzen da? Nafarra da la gran desconocida, forma baten esatea, etortzen dire eta bakarrik Nafarra, ez dut esan Iruña, Nafarra da San Ferminetan zezenak eta edatea. Eta etortzen dire, denboa edukitzen badute, ikusten dute zer daukagun Nafarran, ze kriston historia daukagu, porque da pila bat, eta gero el boka-boka funtzionatzen du oso ondo, eta etortzen ari dire jendea ja, etortzen ziren jendea, San Fermin eta pinpan, jazta. Eta ja, hasten nahi da jendea ezagutzen nola da, la trilogia del Baztan ere bai asko egin du. Pelikulak eta serieak daudela orain iratikoak, ere bai asko, erakusten duten nola da Nafarra. Eta jendea ja etortzen nahi da ikustea Nafarra. Ez ikustea San Ferminetak
historiaren formaten. Nabaritzen ari zerate aldaketa bat eta... Bai, denetatik dago, Bai, noski. Osea, turismokin ekartzen zara jendearekin oso jatorrak direla eta besteak diruditzen du bere zerbitzuaren jendea zaudela eta egin behar duzu beak nahi dutena, a ber, moztu ez, formaten esatea, baina bai, nabaitzen nahi da, Nafarra ezagutzen nahi dela. Eta ze kriston historia daukagun Nafarran. Eta horrekin, ja, hasten da jendea ikusten, La Trilogia del Baztan eta iratiren seriek eta hola, laguntzen nahi da forma baten esatea. Okerrez banago, Trip Navarran ere, talde txikiengatik egiten duzue apostua. Bai. Zergatik? Informazioa transmititzeko erraxagoa da. Guk ere bai, badez bada forma baten esatea, batzuek kanpokoak etorri diren, lehenbiziko galderakin eta hola, etorri dire kanpokoak ez dute errespetatzen, hemengo jendei, gidak, sartzen dire erdian, meza egoten bada sartzen dire berruna, berdin zaio, mikrofonoarekin, ez dakize. Joaten gara konradiogiak. Baina ematen dugu jendea ondo, baina gustatzen zaigu talde txikiak, porque hola erraxago da Iruñan ibiltzeko. Auzoai ez diogu molestatzen hainbeste, talde txikiak oso azkar mugitu dizakezu, edozein lekutan gelditu egin dizakezu estropo egin behar, eta horregatik beti saiatzen ga talde txikia egitea. Batzuetan etortzen dire ez dute nahi ordaintzea, eta esaten dut talde handi. Baina eramaten dugu radiogiak, orduan leku batzuetan badakigu ezin gara gelditu jende askorekin, eta esaten dugu ez, beste aldera, baina joaten zara azalpenak ematen. Orduan, saiatzen ga ere bai, alde zaharran ez molestatzea auzoai eta eske normala da, bere etxea da, eta ez dugu nahi. Horregatik. Horrelako bisitetan, imaginatzen dut, behin bisita bukatuta, denek sentitzen dutela interes bat Iruñagatik, Nafarroagatik. Baina nortzuk juten dira dagoeneko interesanekin? Jende asko juten da, ja interes aurre batekin, edo behin gian sartzen direla interesa lortzen dute? Denetatik. Batzuek etortzen dire, porque esan diote hau oso ona dela, Nafarro oso polita, Iruña oso polita eta lasaia delako. Batzuek etortzen dire bakarrik, betetzen dugu, ikusten dugu pixka bat, baina gehienenak, azken urte honetan, gehienenak etortzen dire, azten zara eta, hau oso polita da. Join, eta zer daukazu ere bai? Eskursioak daukazu, ez daki zer, eta horrekin hastean nahi da jendea gehiago etortzen jakiteko egitan zer da hemen. Ez bakarrik festanen gauzak formaten esatea. Eta bai, hasten nahi dire jendea interesatzea nola den hau. Ez bakarrik, pasatzen dugu eta jazta. Nabaritzen duzu, geroz eta jende gehiago gerturatzen zaizuela? Bai. Eta bisita bukatzen dugunean, eta nora joan dizaket, eta hau nola egiten dizute, eta ara joateko nola egin dizaket. Eta jendea hartzen nahi da interesgarria, interes gehiago formaten esatean Nafarkin, bai. Gida batek zer egin behar du? Irakatsi edo entretenitu? Bietatik. Posible da biak egitea? Bai, guk egiten dugu hola. Eta zer gertatzen da bietako bat egiten ez da? Aspergarria izaten dela, eta jendea ez dela gelditzen pozik formaten esatea, eta aspertzen badire, joaten zaizue bisitatik, ez dizute entzuten, estropo egiten dizute igual batzuetan, eta eske elkarrekin joan behar dire. Osea, suposatu, klasean ere bai, ez? Egoten baza institutuan, eta daukazu andereño bat, formaten esatea, eta da dena, aspertzen za. Baina klasean ematen badizu, venga ez dakize jokukin formatin esatea, gehiago ikasten duzu. Orduan, biek elkarrekin joan behar dire, bisita niretzat, guk pentsatzen dugu hola, eta biek elkarrekin joan behar dire bisita hona egiteko. Itzulita artikuluan aipatzen genuen, elkarrizketa hasieran, arrazoia izan dezakela artikuluak, baino mezu pixka bat orokortua dela, ez ditula aipatzen. Badirak da onasko Nafarroan eta Iruñean? Bai. Gehienenak dire kanpokoak hori, eske plataformak esaten dizu bezala zibitatiz, guruguak eta hauek, berdin zaio zegidak etortzen dire. Osea, eske berdin zaio, beak nahi dute bakarrik, kriston jende erreserbatzea bere plataformakin dirua eramateko. Eta kontratatu egiten dute edozein jendei. Eta ez dute begiratzen badakin gauzak, ez, eta bai, osea, pixka bat da Iruñekoak ona gara, prestatzen nahi ga, respetua daukagu, osea, ez dakit, meza egoten bada ez gara sartzen San Zernein elizetan, maketa batean, artxibo generalan egoten baga maketa da Iruñekoa,
norbait badago barruan, itxarontzen duzu kanpoan, beak ateatzea sartzen zarazu, errespetua daukagu. Eta errespetatu egiten dugu ere bai, alde zaharre jendei. Kanpokoak ez. Eta hori, berarekin ere bai, ezagutzen diot zein idatzi zuen dena, berarekin ekartu nintzen ere bai, eta beak esan zuen ere bai, igual, jarri behar zula kanpokoak ere bai izaten zirela. Orduan, pixka bat hau, nastuta ez gauzak, baina justos por pecadores. Karo, gehienena ikusten zaigu guri, guri eta Iruñekoa, esaten dut. Orduan zer da erraxa atakatzea forma baten ezea, beti daudenak. Bai. Uste duzu posible dela hori kontrolatzea, kanpotik datozen plataforma horien? Guk saiatzen nahi hori egitea. Entre Navarra elkartu gara, ez bakarrik Espainiakoak, internazionala egin dugu, ekartzegu gara gida pila bat, gida de kalida esaten diogu, deitzen dela la red guías de confianza, eta saiatzen nahi informazioa pasatzea batei bestei, ez formaten esatea, edozein lekura nahi duen duzu bidaiatzea galdetu, eta guk esaten dizugu, baina hau daukazu hemen deitzen dela ez dakizen. Eta da burruka bat formaten esatea plataformaren nauka. Baina leku guztietan joaten zarenean gidakonak izaten dira. Gidak betikoak, lekukoak, badakitela, ondo egiten dute, dena nastuta, historia eta pixka bat alaia emateko bisitai eta hola, eta horrekin hasi gara, lortzen badugu plataformak formaten esatea kentzea. Zer falta zaio turismoaren sektoreari edo gida turistikoen sektoreari hobetzeko? Bueno, lehenbizikoa errespetua. Porque jendea ikusten digu eta esaten dut, badaude hemen inkordiatzen Iruñean, ezin dut pasatu, blokeatzen dute dena. Errespetu pixka bat, antzeko milez, ulertzen diazu, ez? Guk badakigu sartzen nahi gara, baina sartzen nahi gara alde zaharrean, jendea bere bizitza dauka, ez dakiz zer, baina erakusten ari gara gure gauzak, gure kultura, ez bakarri Sanferminetak. Eta horrekin gutxi gora bera ekartzen nahi ga, baina eskain beste jendea hasi da Iruñea jende gehiago etortzea, eta nabaitzen da turismo gehiago dagoela, eta ez dute hainbeste errespetatzen gauza horiek orduan. Ez dakit nola esatea hori ondo, baina nastuta dago biek gauzak, ez? Eta saiatzen gara ondo egitea, baina ez dakit zer ateatzen den. Bueno, saiatzen ga, ondo egitea, beste gauza zer ateatzen den, baina. Zer gertatzen da, adibidez, gida diferenteek formakuntza ezberdina jasotzen dutenean? Nola nahi duzu? Osea, bat azaltzen badu gauza ondo eta beste gaizki? Bueno, edo gauza diferenteak, agian gida batek sakontzen du gehiago arlo batean, beste batek ez du aipatzen arlo hori eta sakontzen du beste batean. Beti dago, baina guk beti, adibidez, zu kontratzatzen baduzu gurekin, guk jartzen dugu, ez? Bisitan fritur ikusten dugu, ta. Hau gauza be, eta horiek erakusten dugu. Bestea jartzen dute, los fritur gu egiten dugu, ordu bat erdi, ordu bat eta 20 minutu gutxi gora bera. Ez da behar gehiago. Nahi balen dute gehiago ikastea, erakustea, kontratzatzen dugute, bisita pribatua eta horre azaltzen diogu denetatik. Baina kanpoko jendea batzuek nahi balen badute entzutea, hartzen dizute bisita osoa formaten izatea. Baina asko daude, tita, egiten dugu, ikusten dugu. Orduan, ezin duzu sartu egizte gauzak. Bai, baina guk esaten dugu beti bezala ez, hasten gara bisita, eta edozein galderak edukitzen badute esatea. Batzuetan, igual, gauza batzuk ez dugu azaltzen. Baina galdezatzen badigute, esaten dugu, bai, bere, hau da, ez dakite eta. Ezke, batzuek, guri dirutzen zaigu fritur, jendea etortzen dena tita ikustea, ordu bat erdekin, 2 ordu, nahikoa dela. Gehiago nahi bala dute jakin, abisatzen digute. Oie, nahi dut, jakin hau, pribatua. Horregatik, eta batzuek azaltzen dute, nahi dute bete 3 ordu, eta sartzen dute, horrekin ja uste dute dena esan duela, eta gu saiatzen gara ona izatea, baina ez duzu behar 3 ordu. Ordu bat erditan ere bai, irakusten dugu Iruña primeran. Zer du Nafarroak hain berezia? Historia, lehenbizikoa. Kriston historia da. Oso garrantzitsua izan zen Espainiako, Espainian formaten esatea, zenbat burrukak, ez dakit nola esatea, hainbeste historia daukagu, ja baskonarrak egon ziren hemen,
ez gara inoiz ez forma baten esatea konkistatutak, foruak maltentzen dugu, pixka bat desberdinak garela. Ez zaigu gustatzen arazoan sartzea, ondo eramaten gara denak elkarrekin, onartzen dugu jendei. Ez dakit, da beste pentsamentua, beste kultura. Gustatzen zaigu, adibidez, esan dizut, con la trilogia Albaztan. Bai, egin dizakezu, hotele gehiago, jendea etortzeko, ez daki, zer, ez. Hemen naturaleza eta guzti ondo gordetzen dugu forma batean esatea, ez. Eta jende hori gustatzen zaio. Gu esaten dugu, nik batzuetan Albaztan eta hola tokatzen zait asko ara joatea. Eta esaten dizute, ez, jole, zergaitik ez dute hotela gehiago egiten, ez. Ez bazarra sartzen urte honetan, o beste egunetan, o hurrengo urtean. Baina ez dugu kendu behar gauzak turismo gehiago edukitzeko. Nahi dugu turismoa, ezagutzeko gure hiria, eta Nafarra oso polita dela, kontraste asko daukazula. Daukazu, 100 kilometroan forma baten esatea daukazu. Bardenasen basamartua eta Iratiren basoa. Eta da, berdi, eta bilan desertua, eta basamartua, ez? Eta esaten, ze kontraste dago. Daukagu denetatik. Naturaleza, hizkuntzak, monumentuak, desertuak, denetatik elkartuta, eta dena Nafarran sartuta. Horri egiten digute pixka bat espezialak. Zer galduko litzake Nafarroaren historia kontatuko ez bagenu, edo ondo kontatuko ez bagenu? Dena. Horregatik esaten dut dela la gran desconocida. Porque beti da, entzuten baduzu, en el norte! Bai, baina ez dute ezagutzen Nafarra. Eta hartzen dire, hau da Nafarra, ez da Bilbokoa, ez da Gipuzkoa, ez da... Ez, Nafarra gara. Eta ez da dena berdina, ez? Nafarra garela. Formatean esatea ez, eta ez dute ezagutzen jendea Nafarra. Osa, orduan, pixka banaztuta, jende etortzen da, bakarrik Nafarra da San Ferminetak. Jazta, orduan, ez dute ezagutzen. Osa, beste egunetan joan nintzen Albaztan, eta ere bai, eta Andre batekin, galdetu, hemen, aquí en el norte, osa, en Bilbao, izez, Nafarran zaude. Eta nahastuta daukate, gauza bat nik esaten du bezala xe, telebista ere bai oso ona da, baina batzuetan, ondo ez baduzu esaten gauzak, mina asko egiten du. Eta Nafarra da, ez dago. Da, Gipuzkoa, Bilbao, eta Gasteizei berdina pasatzen zaio. Gutxi gora bera hori, ez da ezagutzen. Nola ikusten duzu turismoaren etorkizuna Nafarroan hemendikan 10 urtera, 15 urtera? Guk esperatzen, saiatzen nahika berdina izatea. Jenda etortzea, hemengo gauzak ezagutzea, eta ezagutzea Nafarra nola den. Ez nola azaldu dute, formaetan esatea, ez nola den egitazkoa. Gure kultura, gure tradizioak eske daukagu pila bat. Tradizioak edozein herritan bakoitza bere gauzak eta baina eske daukagu hainbeste gauza zaharrak formaetan esatea gordetutak, nahi dugu erakutsi gauzak ona. Eta gu esperatzen dugu saiatzea hori jarraitzea gola. Geroz eta gehiago baloratuko da kalitatea? Nik uste dut baiat. Jendeia bilatzen nahi da kalitatea, bakarrik etortzea ikustea, ja. Osa, jendea bilatzen nahi da, turismoko jendea eta hola, ja bilatzen nahi da, saiatzen dire bilatzea, turismo ona izatea, bai. Bukatzeko, azkeneko bi galdera botako izkizut. Zer esango zenioke Iruñara datorren turista bati, datorrela azuk aipatzen zenuen ez? San Ferminak, festa eta zezenak ikustera. Zer esango zenioke turista horri? Pues, Nafarra eta Iruña ez dela hori bakarrik. Historia pila bat daukagula. Lehenbiziko biztanleriak, baskonarrak, erromarrak, egon zirela hemen, bikingoak ez. Hainbeste daukagu, ez dela bakarrik hori. Iruña askoz gehiago dela. Pilota, ez dakitzer, pilotaren historiak daukagu pila bat, hainbeste kultura daukagu, eta erakutsi behar zaio gehiago. Eta gure bisitan, bai, azaltzen dugu pixka bat San Ferminetekoa. Baina saietzen ga, erakustea Iruñea, forma baten esatea, San Fermine gabe. Osea, norbait nahi balen modu San Fermineko gauzak, horretarako daukagu bisita bat bakarrik San Ferminetekoa. Baina gehiago joaten dire Iruñekoa, baina saietzen ga, Iruñeko historia saltzea, porque oso garrantzitsu da. Nafarran, gerra en las Navas de Tolosa eta hola, oso garrantzitsua izan zen gerra hori. Eta nola ez, Nafarroak txizegoen ere bai. Orduan, horregatik hori saiatzen nahi da erakustea.
Bukatzeko Lourdes, zuretzako zer suposatzen du gida bat izateak? Zer suposatzen du? Gustatzen zaitela pila bat niri eta gure langilei bai, forma entrenadorra egiten dugun lana guzti, erakustea gure baloreak formatean esatea, ez? Gure gauza, gure historioa, ez nola azaldu dutela, nola garen egitazkoak formatean esatea, eta jendea gelditzen du, esaten dute hau ez, eta guartzen nahi naiz ez dela ora. Ja, karo, eske, guk saiatzen ga, erakustean nola garen hemengo jendea, nobleak, ezakizek, eta hori gustatzen zaigu erakustea. Eta jendeak gelditzen da pixka bat, como, nire suposatzen nuen hemen, dena burrukan, den bosoan, ez dakizet. Eta, bueno, esaten duzu ez, kanpoko jendea etortzen bada, lehenbiziko gauzak nik entzun duna, eta joitzen dit pila bat, bale? Eske Nafarroan euskeraz ez da hitz egiten. Nola ez dela hitz egiten Nafarroan, bai, Iruñetik gora pila bat, Beiran ez. Baina hori da interesgarria Nafarrokoa ez, denetatik elkartuta, eta denak ondo eramaten garela. Bardin zaizu, 6 hizkuntza hitz egiten duzu, baina denak ondo, Nafarra gara. Mi esker Lourdes etortzeagatik, ezakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Bueno, Tribunabarra hementxe gaudela, edozein bisitak egiteko, nahi dutenean etortzea, bilatzen baduzue, Tribunabarra teatzen da eta kriston bisitak daukagula, eta onartzen dugu denetatik, euskeraz, frantsesak, frantsesa gutxiago egiten dugu, baina euskeraz, ingelesaz, hizkuntza pila bat erabiltzen duguna, eta saiatzen agire gela gurekin etortzea, plataformoa kentzea, formaten esatea, eta hola erakusten dizugu nola den egitazko Nafarra. Mi esker eta hurrengora arte. Vale, eskerrik asko. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire autoelektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arasorikan. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Giroa egonkorragoa eta freskoagoa. Egunaren hasieran hego-haizea ibiliko da oraindik, baina goizean mendebaldera aldatuko da eta arratsaldetik aurrera ipar-mendebaldetik joko du. Haizearen aldaketa dela medio, iparraldeko temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira. Hegoaldean jaitsiera ez da hain handia izango. Eguraldia eguzkitsu egongo da, erdi mailako hodei eta goi-hodei batzuk agertu arren. Kantauri isurialdean zerua tarteka hodeitsu egongo da, behe-hodeiekin batez ere arratsaldean eta kostaldean. Ostegunean hego-haizea ibiliko da berriro eta iparraldean giroak udako itxura hartuko du. Kantauri isurialdeko temperatura maksimoak nabarmen igoko dira, Mediterraneo isurialdekoak gutxi. Temperatura minimoak aldiz freskoagoak izango dira. Zerua hodei gutxirekin egongo da, goi-hodei batzuekin. Arratsalde gau partean, barnealdean bero hodeiak garatuko dira. Arratsaldean kostaldean brisa ibiliko da. Kaixo eta ongi etorri gurera, Mikel, zer moduz? Kaixo, ongi. Gaurkoan, kumbia tale baten inguruan hitz egitera zera, Loko Kilombo Señora. Konteguzu zer den proiektu hau? Bueno, pues, proiektu hau Burlatan jaio zen duela urte bat, gutxi gora bera. Eta ni sartu berria izan nintzen, ni proiektu berri batera sartu nintzen, eta gustatu zitzaidan zer sortu nahi zuten eta geratu nintzen, baina ni ez naiz ez da Burlatakoa, ez da kumbialari askoena, baina bueno, ikusi nuen proiektua, gustatu zitzaidan, haiei baita gustatu zitzaidan ni, así que sartu nintzen, eta hemendik aurrera. Agian zuet zinen arren, badakizu nola sortu zen lehenengo ideia edo nondikan hasi ziren biltzen? Bai, kontatu egin zitzaidan pixka bat, baina talde hau beste talde batetik zetorren,
eta agian bestekidek ez zaukaten konprometsu handirik, eta atera joan atera ziren, eta kide berriak bilatzen ari ziren, eta estiloa baita aldatu zuten, eta bueno, beste talde batetik dator proiektu hau, eta menos mal. Piskat konpromezu gehiagoren bila, ez? Konpromezu gehiagoren bila, sartu ginen denak, eta bastante ongi guaz. Zuen estiloa kumbia, edo kumbia inguruan hiltzen da, ezta? Zergatik? Galdera ona, zergatik kumbia, ez dakit. Uste dut, pixkat estiloa ezberdina egin nahi genuen, eta Nafarroan orain arte ez zegoen ritmo latinorik edo beti ska edo punkoia egiten zuten, eta pixkat hori aldatu nahi genuen, ez genekien norantz joan, baina agian kumbia izan zen estilorik errezena hori aldatzeko. Orain, jada komentatu dugu hasi baino lehen, baina galdetu behar nizun, izena, taldearen izena, Loko Kilombo, senyora, nondik nator, zer esan nahi du edo... Ja, hori historia bitxia da, zen gu kumbia jotzen ari ginen, eta ez genukan izenarik, genukan ja entsaio batzuk jotzen eta tal, eta lehen kontzertuara iritsi baino genen, 3 aste baino lehenago ez geneukan izenarik. Eta hori janari bat egin genuen, eta sobremesan ari ginen erabakitzen, eta azkenean egin genuen eliminatoria bat, Champions bat bezala, eta finalera iritsi ziren izenekin, pizkat egin genuen mezkla, eta ez dauka signifikatu zehatzik, baina, pizkat hori asolagabakeria ere adierazi nahi du, eta hor geratu zen. Hor ere badakazu zertxo bait kontatzeko anekdota bezala, edo, bitxia da, izen bat horrela erabakitzea. Jendeak beti ematen dizkola bueltak eta horrela erabakitzea bada. Buelta asko eman genion baita, ez zen azkeneko ideia izan, baina bueno. Zuen kumbia, esango zenuke tradizionalagoa dela, edo zuen pixka bat estilo propioa sortu duzue kumbiaren inguruan? Biak gutxi gora bera izan dira, zen guk kumbia tradizionalean zehaztu gara, ez dugu egiten gaur egun egiten den kumbia modernoa edo kumbiaton horri ez pixkat urrundu nahi gara hortaz, baina baita egia da, ez garela primerako musikariak, beraz, gure estilora baita gure estilora egiten dugu abestiak. Tradizionalak hasten ditugu, baina ez gara hor geratzen. Zer eragin musikal dituzue, edo referenteak, edo iturriak? Batez ere Latinoameriketako kumbia, baina pixkat Kolombia eta erdi Ameriketako kumbia hortaz fijatzen gara. Adieraz La Sonora Dinamita edo Ilian Amores, Gina Chávez, hortako abeslariak begia jartzen dugu hortaz eta saiatzen gara pixkat hurbiltzen hor. Zuen kontzertetan itxura ematen du festa giro ederra sortzen dela. Hori zuek bilatu duzue edo naturalki sortu da horrela? Biak izan dira, naturalki etorri da, baina pixkat hori bilatzen genuen baita zen. Ez gara, esan dudan ez bezala, ez gara primerako musikariak, beraz hori estali beharko dugu beste modu bateaz, eta orduan jendea festa edo dantzan egiten badu, pixkat hori alde batera uzten du eta ongi pasatzen dugu guztiok. Zuen erronka nagusia kontzertuetan zein da? Entzuleak musika entzutea, apreziatzea, deskonektatzea, festa giroa egotea, dantzatzean? Agian festa giroa egotea. Zen, musikalki pixkat basikoa edo errepikatiboa da dena, orduan festa inguruan egiten baduzu, errezagoa da ongi pasatzea eta horrela. Okerez banago 7 kide zerate taldean, ez da?
Dexente, iruditzen Dexente, zait, bai. nola antolatzen zerat, ez azpikiderekin? Ba, pizkat ez da erreza, guztiak batera egotera, baina pues, konpromeso daukagu behintzat astean behin entzaiatzeko, eta bueno, horrekin, konpromesu horrekin, ba, aurrera goaz, pizkanaka, baina egia esan ez dela erreza guztiok batera egotea. Bakoitzak bere rola du taldean, edo denek hartzen duzu parte artistikoki, edo pixka bat nola funtzionatzen duzu arlo horretan? Konposaketara egiterakoan bakoitzak bere alboan egiten du edo bere instrumentua egiten du, eta, karo, nik ez dut esan behar nola jo kongak edo nola jo basua edo pues, nirea egingo dut, eta pues, tonu berberan egon, eta gutxi gora bera bakoitzak bere arloan egiten du lan, abeslariak letra egiten du, eta gitarrak bere akordeak egiten ditu, eta orduan trompetak bere melodiak, eta horrela ba. Hor, ez dugu komentatu, baina kantu guztiak zuenak dira propioak. Ez. Oraindik lanean gaude, baina baita egiten duguna da pues, abesti bat hartu eta letra aldatu edo estruktura aldatu, eta agian pues, erderaz dagoen kumbia pues, itzultzen dugu edo euskerara letra aldatzen dugu guztiz, baina normalean bertsioak egiten ditugu, letra aldatuz edo instrumentuak aldatuz, eta orain konposaketa lanean gaude eta baita atera genuen gure abesti propio bat, baina oraindik kontzertuetan bertsio asko jartzen ditugu bai. Bertsio erdi originalak, erdi... Bai. Ados. Eta nolakoa da taldeko barne giroa? Izaten da gehiago pixka bat laneko giro bat edo lagun arteko giro bat edo... Berdi tardi, bai, azkenean lagunak egin gara lanean egiten eta bakoitzak badaki nola egin bere lana, eta oso giro ona sortu dugu guztien artean, eta ez daukagu inongo arazorik lanean jartzeko edo festa egiteko. Zer da inbeste kide izatearen alderik onena? Alderik onena da gauzarako edo lanetarako banandu dezakegula lana. Baina egia zan, banantzea lana baita arazoak ekartzen ditu. Eta agian, ez dakit, lana banantzerakoan ez da egiten edo sakabanatzen egiten. Eta zer da inbeste izatearen zailena? Denak elkartzea, denak batera elkartzea, eta kontzertuak baita agian udan, bizpahiru kontzertura ez esan behar izan dugu, denak ez gaudelako, beste agian bidai batean dago, edo porretan dago, edo lanean dago, eta orduan hori zailena izango zen. Aipatu dugu zuen kontzertuak baduela indarra eta festa girori jartzen duzuela. Nolakoa da zuen kontzertu bat, nola deskribatuko zenuke? Zaila deskribatzea kontzertu bat, baina festa giroa bezala izango zen. Ongi pasatzera, dantzatzera eta joaten da, eta ez da agian atento egoteko kontzertu bat edo egon behar da hor dantzatzeko prest, koroak egiteko prest, eta... Zentzu hortan, zer ematen diozu garrantzi gehiago? Musikari edo showari edo espektakuloari edo? Agian erdipurdi, musika ona izan behar da, ez nahi dugu edo zer gauza jo, baina baita hori akonpainatua egon behar da, showa zen bestela, musikalki ez gara primerako musikariak, beraz, estali behar dugu hori dantzatzen eta festa egiten eta musika ona egiten, baina baita giro ona prestatzen. Proiektua duela urtebete inguru jarri zen martxan, okeraz banago esan duzu hasieran, baina dagoeneko kontzertu batzuk eman dituzu, Bai, gogoratzen badut, agian 12-13 kontzertu eman ditugu, eta, nahiko ongi, momentuz bilatzen ari gara, era urte honetan nola dabilen, baina
Lehenengo urtea izateko, 12 Hori, kontzertu lehenengo badira. urtea izateko, dexente. badira, bai. Lortu duzue publikoarekin harremanen bat sortzea? Oraingoz bai, jendea, gure kontzertora joaten den jendea ongi pasatzen du, eta esaten digu ongi gabiltzala, eta musikari onak edo musika ona egiten dugula, eta gustatzen zaio jendeari, beraz. Pues ez dakit, zerbait ongi egingo dugu. Ikusi duzu aurpegiren bat errepikatu dena kontzerturen batean? Bai, baina, bueno, lagunak, lagunak, baina esaten dute ongi joten dugula, eta bueno, lagunak ez diren beste aurpegiak bai ikusi ditugu beste kontzertu batzuetan. Badago, urte honetan eman dezuen kontzertuen artean baten bat bereziki gogoratzen dezuena, arrazoi on edo txarrengatik. Ja, agian burlatakoak eta atarrabiakoak, atarrabiako festetakoak oso ona izan zen, gogoratzen dut behintzat, ongi jo genuela, jende pila bat zegoela, ondo pasatu zutela, eta urte honetan errepikatu dugu, beraz, zerbait ongi egin genuen, seinale ona izan zen, bai. Zer du Loko Kilombo senyorak diferentea, berezia beste taleengandik? Ez dakiz zer esan horri buruz, agian musika estiloa izango zen, ez dugulako egiten kumbia bilera edo beste kumbia estilokoa, kumbia beste tradizionala egiten dugu, beraz hori ez dugu ikusi beste talde batzuetan oraindik, eta hori izango zen pixkat berezi egiten duena. Zuen kontzertuetan festaz gain, beste mezuren bat zabaldu nahi dezu, edo zoazte festa bila zuzenean? Bai, festa bila zuzenean ez dugu mezu zehatzik eta bai. Nola ikusten duzu, kumbia Iruñan, Nafarroan edo Euskal Herrian ikusten da? Bai, geroz eta gehiago ikusten ari da eta geroz eta gehiago entzuten ari da, eta beste taldeetan baita entzuten dugu kumbia egiten dutela edo bere estiloa ez izan arren, gero kumbia bat egiten dute edo geroz eta gehiago entzuten ari da. Badauka bere publikoa Nafarroan eta Iruñan? Dirudi baietz. Guk ez genuen asko hortaz pentsatzen, baina geroz eta gehiago ikusten ari gara baietz, geroz eta gehiago musika hori, estilo mota hori entzuten ari dela. Eta nola hartzen du publikoak ez dakienean kumbia kontzertu batera doala? Agian badaude batzuk badakitela zertara doazen, ez dakitenak zertara doazen nola jasotzen dute? Nahiko ongi. Jaso genuen horrelako iritziak, zetozela kontzertura era zer jotzen genuela, eta bastante ongi eraman zuten, eta sorpresa ona eraman zuten, horri buruz. Orain pixka bat, sakondu lehen aipatu dugun sorkuntza, beste sorkuntza horretan aipatzen zenuen, norberak egiten duela bere instrumentuaren lana. Badago orden bat sortzerako garaian, lehenengo akaso baxuak egiten du, gero ezakitzer, edo denak aldi berean sortzen duzu, edo nola sortzen dira? Ez dakit nola esan, baina bakoitzak ideia bat ekartzen du, eta gero guztiok batera saiatzen dugu batera jotzen. Gitarristak ekartzen bat ditu akorde batzuk edo melodia batzuk, horren inguruan sortzen ditugu guztiak. Baina egia esan, denok batera egiten dugula lan. Ez dugu ideia bat eta gero bestei eraman eta sortu bakoitzak berea. Denak bat egiten dugu entsaiu gelan, eta horrela gutxi gora bera. Ze onura ditu zure ustez denok batera sortzeak eta elkarrekin egoteak sortzeko momentu horretan? Dena klaroagoz egiten du, baina egia esan lana luzeago egiten dela. Agian bakarra egingoz bazenuen lana, denbora gutxiago kostatuko zuen, baina egia esan agian ideia onak bidetik ikusten dituzu. Orduan, nahiago dugu egin lan poliki-poliki eta ideiak aldatuz edo landuz.
emaitza agian ere konpaktuagoa da denok elkarrekin lan egin, ezta? Bai, nabaritzen da hori emaitzan, eta emaitza txarretan baita. Abesti txar bat egiten dugunean baita nabaritzen da, pues hau aldatu egin behar da, edo guztiz aldatu, edo agian gauzatxo batzuk, baina bueno. Zer dator lehenengo, erritmoa, musika edo letra? Letrazkenekoa izaten da. Letrazkenekoa. Bai, eta bueno, erritmoa eta musika pareka doaz. Agian lehenengo erritmoa esango nuke, baina baita melodia sartzen bada lehen, erritmoa melodiara sartu behar da, baina bueno, horri... Aldakorra izaten da. Aldakorra, bai. Hemendik aurrera, dagoeneko urte bete egin duzu, 12 kontzertu aipatu duzu lanean ere ari zeratela. Zeintzu dira Loko Kilombo señoraren urrengo pausoak? Hori jakin nahiko nuke zen, duela gutxi egin dugu, YouTubeen atera dugu lezuzeneko saioa, beraz hori izan zen gure objektiboa, eta orain atera dugu, eta ja gaude pixkat relax moduan, eta baina bueno, lana egin nahi dugu beraz berriz abesti berriak ateratzeko, baina bueno, orain pizkanaka joango gara. Imaginatzen dut orain ere egongo zela pixka bat itxegiten YouTubeko zuzeneko horrek bidea egin dezan, eta... Bai, orain ez dugu zerbait berria aterako, baina bueno, landu behar da daukaguna eta berria sortu baita, ateratzeko momentuan, ja landuta egoteko. Nik ikusi dut zuzenekoa pixka bat eta gomendatzen dio jendeari, nabaritzen da giro hori ateratzen duzuela eta benetan interesgarria da. Bai, eskerrik asko. Non ikusten duzu zuen burua hemendikan 2-5 urte barru? Ez dakigu, la verdad. Urtero edo urtera goaz, pizkanaka, eta hemendik 2 urtera, ez dakit, edo 3 urtera, ojala eszenatoki handietan egoteko, baina, bueno, horretarako landu egin behar dugu, pizkanaka, eta, bueno, poliki lanak ongi egin, eta sin rendirse. Orain atera ez du zuzeneko hau, eta hori izan hasieran pixka bat helburua. Badezue orain beste helburu edo ametsen bat? Oraingoz ez, oraingoz kontzertuak egitea, eta hori izan behar da pixka bidea. Gure objektiboa pixka bat da, geroz eta bertsio gutxiago egin, eta gure abestiak pizkanaka sortu. Beraz, hori esango nuke hurrengo pausoak direla, sorkuntza etapan sartu. Orduan, agian oraindik ez, baina espero dezakegu zuen lanen bat etorkizunera. Bai, agian hurrengo urtera arte ez dugu ezer egiten, baina gutxinaka lanean izango gara. Mikel, zergatik joan barko ginake Loko Kilombo señoraren kontzertu bat ikustera? Ongi pasatzeko, festa giroa ongi hartzeko, eta kumbia entzuteko. Eta zer esango zenioke oraindik ezagutzen ez zaitu norbaiti, imaginatu norbaitek esaten duen Loko Kilombo señora, baina zer da hori? Etorri kontzertura eta ikusi. Hori gure zuzenekoa da indartsuena, beraz... Argi eta garbi. Bai. Bukatzeko, Mikel, azkeneko galdera. Zuretzako zer esan nahi du Loko Kilombo señora bezalako talde batean egotea, proiektua zabaltzeak eta kumbia ere bai zabaltzeak ingurura? Ez nuen espero, pasaden urtean esango bazenidan hemen egon ginela ez genuen sinistuko, baina ongi hartu dut eta indartsu hasi gara, hasi que orain guztiarekin goaz. Osongi. Mi esker Mikel etortzeagatik. Eskerrik asko. Ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen, ez dakit Laster kontzertua dituzuen, agian aipatu nahi dituzu. Ez, oraindik, kontzertuak ditugu, baina ez dakit non izango diren, oraindik. Orduan, esango dugu jendeari adibiltzeko sareetan. Gure sareetan adibiltzeko, eta jazta. Mi esker, animo lan guztiarekin eta hurrengora arte. Eskerrik asko. Behar duzun guztirako, aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamanago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat.
Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.